Xiomara Gezuraga, del Instituto Barrutialdea. Horretarako laugarren DBH-ko eta batxierreko ikasleek aukeratu gendu zen, 8 irakasle osatutako taldiegaz batera. Ikasle asko, irakasle asko eta ikasgai asko, guretzat erronki izen zan. Baina ilusinoz lanak koordineu, mimos parekidetasuna zaindu eta aurrera zeginen. Estadistikako tresnak erabili gendu zen egoerien larritasune neurtzeko. Anatomian eta ziketa fisikoan, elikadura, elikagaiak, metabolismoa aztertu ebezan, fizikan, teknologian eta ikaten, ostera, ba, elektromagnetismoa, elektronika, sensoreak eta bar, artea behartu genduen kontuen, estetika zaintzeko proiektorena, eta lanbide ziketakoek egurregaz eta irudeko inprimagailuekaz lagundu euskuen gure gailuen egiturak, beharre bazen egiturak sortzen. Horrez gain, Steam lanbideetako emakumeekaz jarri ginen harremanetan. Gure ikasliek euren lana baloreu eta ezagutzeko. Ze gailu sortuko gendun pentsetako idea diferentiek egon ez ziren enbeste ikaslien arte, eta azkenein erabaki gendun bizikleta bat eraikitie pantalla bategaz eta kargagailu bategaz. Pedalari emon, dinamo bat egin bitartez argindarra sortze gendun, eta elektrizidade hori entxufatuta zegoen gailu, kargagailutik entxufatu zegoen gailura garraiatzen gendun.